Benga ba. Lehenengo puntuan, 2021ko uztailaren 13ko bilkurako akta irakurri eta onartzea. Aktaren gainean, apreziaziorik, ez baldin badau, onartutzat ematen dugu. Bigarren puntuan, onartzea batetik, Arrasaten indarkeria matxistari aurre egiteko bigarren tokiko plan integrala eta bestetik, genero indarkeriaren eta sexu erasoen Arrasateko biktimei arreta egokia bermatzeko erakunden arteko bigarren koordinazio protokoloa. Bai, hemen atzalden guztioi lehenengo, hemen hitz batzuk esatia gustako jaten, eta gaur osoko bilkuran sartu den plan hau hemen sortu da Arrasaten. Zaharkituta geratu den eta aldaketa garrantzitsuak indarkeria matxistaren eta etxeko indarkeriaren aurka borrokatzen lagunduko duten aldaketak behar izan dituen aurreko plan batetik abiatuta. Lan gogorra izan da, erantzunkizun handikoa, laguntza, aholkularitza, elkarteekin bilera, mugimendu feminista, emakumeen elkarteak, ikastetxeak behar izan dituen lana. Baina horren guztiaren ondoren, zorritxarez, gaur egungo emakume askok behar dituzten beharren araberako planea egitea lortu da. Hori guztia berdintasun sailetik eginda, emakume txokotik. Hain zuzen ere, bertan diren teknikariekin. Maite Barreña, Ester Lizarralde eta Amets Beltran de Guevara. Horretarako erakundeen eta udalen arteko koordinaziorako protokolo bat sortu da. Eta bertan, hainbat eragile parte hartu dute. Emakume txokoa, oinarrizko gizarte zerbitzuak, udaletxea, ertzaina, osakidetza, ikastetxeak, mugimendu feminista, eta batez ere indarkeria jasaten duten pertsonak, beraiek ematen digutelako motivazioa aurrera segitzeko. Eta horregaitik, hitz hauen bidez, eskerrak eman nahi dizkiet eragile horiei guztiei, beren inplikazio, denbora eta pazientziagatik. Horrela guztion artean honako hau egin ahal izan dezagun. Alde batetik, erakundeek ematen duten arreta laguntza integrala eta babesa hobetzea, eta profesionalen gaitasunen prestakuntza espezializatua sustatzea. Baita, indarkeria matxistaren eremuan arreta integralako zerbitzu eta baliabideen eraginkortasuna hobetzea. Indarkeria pairatzen duten emakumeen ahalduntze individual eta kolektiboaren ikuspegitik. Eta indarkeria matxistaren biktimen detekzio goiztarra, prebentzioa eta arreta bultzatzea, eta horrekin zerikusia duten teknikariak sentsibilitzatea. Lan handi hori berdintasun batzordean parte hartu duten guztiekin adostu da, proiektu honetan lan egiteko denbora izan duten ordezkariekin. Eta gaur hemen hitz egiten ari naizenarekin, talde lana esker izan da. Honi esker, Maitane Muñoz, EAJ-tik, Itxaro Artola, EH Bildutik, Eba Abuin, Elkarrekin Arrasate Podemos, Ezker Anitza IU, Eku Berdea. Mila esker guztioi, mila esker. Gure bideak aurrera jarraitzea eta emakumeen egoera pixkanak aldatzen joatea espero dut. Gure lanari esker. Mila esker. Ana, puntua irakurri miko, ezta? Ana, jatzu entzuten. Jatzen jako entzuten. Ana, emaiotzazu berriro botoi horrei, porque ustot ematen dotzasunean entzun itxen dala. Indozu zeo zeror. Itxen dozun zaratatxo hori entzuten da, baina gero zuri ez. Entzuten da oin? Oin bai. Hasiko naz, 2006an abiatu zen Arrasateko emakumeen aurkako indarkeriari aurre egiteko erakundeek emandako erantzunari buruzko lehen plana. Plan hark teorian 2010 arte iraun behar zuen, baina 2012 arte luzatu zen praktikan. Aipatu lehen planaren ebaluazio prozesua berriz 2017ko urrian hasi eta 2018ko otsailean amaitu zen.
Lehen planaren ebaluazioarekin batera, definitzen hasi ziren Arrasaten indarkeria matxistari aurre egiteko bigarren tokiko plan integrala diseinatzeko oinarriak. Horiek horrela, berdintasun batzordeak honako hau proposatzen du. Lelena, Arrasaten indarkeria matxistari aurre egiteko bigarren tokiko plan integrala onartzea, eta Arrasateko genero indarkeriaren eta sexu erasoen biktimei arreta egokia bermatzeko erakundeen arteko bigarren koordinazio protokoloa onartzea. Bigarrena, Arrasaten indarkeria matxistari aurre egiteko bigarren tokiko plan integralak iraute duen epean, zein bertan jasotzen diren helburuak lortzeko, berariaz planaren implementazioaz, koordinazioaz, ebaluazioaz eta oroar, kudeaketaz arduratuko den berdintasun teknikariaren kontratazioaren konpromisoari eustea. Hirugarrena, Arrasaten indarkeria matxistari aurre egiteko bigarren tokiko plan integral honen gauzapenerako, zein bertan jasotzen diren helburuak lortzeko udal honek onartuko dituen urteroko aurrekontuetan partida propio bat jasotzea. Interbentzioak? Baz badau interbentziorik onartutzat ematen dugu, eta 3. puntuan udal garraio zerbitzuaren ibilbidea Elma inguruan aldatzeko erabakia berrestea. Udalaren zerbitzu teknikoek txostena aurkeztu dute. Azaltzen dira, egoeraren ezaugarri nagusiak eta irtenbide bezala proposatzen da udal garraio zerbitzuaren ibilbidea aldatzea Elma inguruan. Horiek horrela, obra zerbitzu mantentze eta auzoetako batzorde buruak honako proposatu du. Bat, udal garraio zerbitzuaren ibilbidea aldatzea irailaren 13tik aurrera Elma inguruan. Eremuaren barrualdetik zirkulazioa kenduz eta ibilbidea Osina kaletik finkatzea. 2. Akordioa berrestea hurrengo osoko bilkuran. 3. Akordioaren berri ematea Avanza Urbanos de Euskadi SL enpresari eta udaltzaingoari. Interbentzioak? Ez, onartutzat ematen dugu. Eta 4. puntuan, Moyua SL kulturola zaharberritzeko obraren epea luzatzeko eskaera. Udalaren zerbitzu teknikoek aurkeztu dute Construcciones Moyua enpresaren idatzia. Idatzian dagozkion arroziak aurkeztuta eskatzen dute kulturola zaharberritzeko obrari dagokion epea 2021ko azaroaren 1 arte luzatzea. Laburbilduz, Construcciones Moyua enpresak arrazoi hauek azaltzen ditu obra epea luzatzeko. 1. Euskaltegian instalazio berriak egingo dira. 2. Instalazio eszenikoak osatuko dira. Alegatutako atzerapenen arrazoiak enpresa kontratistari egotzi ezin zaizkiola kontuan hartuta, zuzendaritza teknikoak obra gauzatzeko 31 eguneko epea 2021ko azaroaren 1 arte luzatzeko eskaeraren alde egin du. Horiek horrela, obra zerbitzu mantentze eta auzoetako batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Behin-behineko izaeraz, Construcciones Moyua enpresak aurkeztu duen obra epea luzatzeko eskaera ontzat ematea. Obra bukatzeko epea 2021ko azaroaren 1 ezarriz. 2. Akordioaren berri ematea kulturola zaharberritzeko lanak esleitu zitzaizkion Construcciones Moyua enpresari eta obra zuzentzeko ardura duen Jovino Martínez Sierra lantaldeari. Interbentzioak, puntu honetan? Bai, Kepa? Bosketa eskatzen dugu. Ana, boskatzera pasatuko gea. Bai. Ez, nik interbentzioa egin nahi dut. Barkatu, Eba. Bai, gogora ekarri nahi dut EAJak obra hau Moyua enpresari adjudikatu ziola 2019ko otsailean. 6,5 milioi eta 16 hilabeteetan ejekutatzeko epearekin. 32 hilabete eta mahai gainera ekartzen diguzue beste hilabete bat luzatzeko eskaera. Beraz guk aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Besterik? Bosketara pasatuko gea, Ana. Eba Buin, Aurka. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, Abstentzioa. Amaia Ceziaga, Alde. Gaizka Araña, Abstentzioa. Anuska Ezkurra, Alde, Joseba Ezpeleta, Abstentzioa. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Abstentzioa. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morras,
Abstentzioa. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Kina, Abstentzioa. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Alde. Eugeni Uribarren, Alde. Kepa Urteaga, Abstentzioa. Aitor Zubiaga, Abstentzioa. Mario Barretxena, Alde. 12 Baiesko, 8 abstentzio eta esesko bat. Onartua gelditzen da. 5. puntuan, Agitax taxiaren 2022ko hiri tarifak onartzeko eskaera. Udalaren zerbitzu teknikoek txostena aurkeztu dute eta horretan adierazten dute Agitax elkarteak idatzia aurkeztu duela eta proposatzen duela 2022 urterako autotaxi zerbitzuaren hiri tarifak 2,9 igotzea. Eskaerarekin batera, azterketa ekonomiko aurkeztu dute eskatzaileek. Horiek horrela, obra zerbitzu mantentze eta usuetako batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, onargarriak direla ulertzea Agitax elkarteak aurkezturiko autotaxien 2022ko hiri tarifak. 2. Tarifak onartuz gero, Eusko Jaurlaritzako Turismo, Merkataritza eta Kontsumo sailera bidaltzea, batetik, tarifak berraztertzeko hasitako espedientea eta bestetik, akordio honi buruzko ziurtagiria. Aztertzen ari garen tarifak berraztertzeko espedientearen tramitazioa egiteko 2022 urterako 2,9ko igoera dakartenak 2021 urtearekiko. 3. Tarifak onartuz gero, akordioaren jakinarazpena bidaltzea Debagoieneko mankomunitateari eta Agitax elkarteari. 4. Kontuan izan da Debagoiena erregimen bereziko espazioa dela eta tarifak berdinak izan behar direla gunean, tarifak onartu horretik Debagoieneko mankomunitatean denon arteko adostasuna akordioa hartzeko aukera egokia izan daitekela, naiz eta azken akordioa udal bakoitzak hartu beharko zuen. Interbentzioak? Bai? Maider? Bai, atzalde on danoi. Printzipioz guk alde bozkatuko dugu, baina zelabaiteko azalpen bat eman nahi dugu. Uste dugu hemen problematika bat dauela eta herritarrei azaldu nahi diegu behin eta berriro obra eta zerbitzuetan azaltzen edo eskatzen ari garena. Eta da, auzoetan bizi dien arrasatearrek daukaten garraio problematika edo garraio arazoa. Alde batetik, eskatu dugu behin eta berriro, TAO sistema jartzen ari danean, beraiek bertakoak edo erresidente plazak izatea herrian bertakoak direlako, hau da, herritarrak direlako, baina auzoetan, landauzuetan bizi direlako, eta etzaku hori onartu. Hori horrela izan da, bere garaian, taxien zerbitzu bat eduki izan zuten auzo ezberdinek, bai? Bedoñatik hasita, udala, Meatzarrekan, eukizabien taxi zerbitzu bat. Eta eskatzen dugu berriz ere, taxi zerbitzu hori martxan jartzea. Hau da, auzoetan bizidan herritarrak eskubideak eduki deixela, edo baldintza egokiak eduki deixela, herrira etorri eta joateko. Eta uste dugu puntu honetan eskari hau egiteko momentu egokia dala. Beste interbentziorik? Bozkatzera pasatuko gea, Ana. Eba Buin, Abstentzioa. Oi. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, Alde. Amaia Zeciaga, Alde. Gaizka Araña, Alde. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Ezpeleta, Alde. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Alde. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morraz, Alde. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Kina, Alde. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Alde. Eugeni Uribarren, Alde. Kepa Urteaga, Alde. Aitor Zubiaga, Bai. Mario Barretxena, Alde.
9 baiezko eta abstentzio bat. Onartua gelditzen da. 6. puntuan, Mondragongoi Eskola Politeknikoa antolamendu esparrua 15 gautxori esparruaren subrogazioa. 2019ko ekainaren 3an, Mondragon Unibertsitateak eta Arrasateko Udalak AE 15 gautxori esparrua kontzertazio sistemaren bidez kudeatzeko hitzarmena sinatu zuten. Horretarako eta bereganatutako konpromisoak beteko direla bermatze aldera, Mondragon Unibertsitateak abala formalizatu zuen. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa Jose Maria Arizmendiarreta Kooperatiba Elkarteak idatzi bat aurkeztu du 2021ko maiatzaren 21ean. Adieraziz, Mondragon Goi Eskola Politeknikoak esparruaren lurzoru guztia erosi duela eta hitzarmenean jasotzen den bezala, aurreko jabearen lekuan eta postuan lege subrogatuta geratzen dela, eta esparruaren hirigintza egikaritzea bere egain hartzen duela. Horiek horrela, hirigintza ingurumen eta mugikortasuneko batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, ontzat ematea Mondragon Goi Eskola Politeknikoa Jose Maria Arizmendiarreta Kooperatiba Elkarteak bere gain hartzea AE 15 gautxori esparruaren hirigintza egikaritzea esparrua kontzertazio sistemaren bidez kudeatzeko 2019ko ekainaren 3an sinatu zen hitzarmenean jasotakoaren arabera. Aipatutako esparruaren hirigintza egikaritzea bermatze aldera, Mondragon Goi Eskola Politeknikoak 2 abal formalizatu eta udaletxean entregatu ditu. Bata, 23.198,19 eurokoa, programak jarduketa integratuari dagokion eremu urbanizatzeko kalkulatzen duen kostuaren 1%koa bermatzen duena, eta bestea, 232.698,76 eurokoa, esparruko urbanizazio kargen zenbatekoaren 1,7% bermatzen duena. 2. Aurrekoaren ondorioz, ontzat ematea Mondragon Unibertsitateari itzultzea goian adierazitako kopuru berengatik bere garaian aurkeztu zituen abalak. Interbentzioak? Ez dago interbentziorik? Bai, Eba? Bai, bozketa eskatu nahi dut. Besterik? Bozketara pasatuko gea, Ana. Eba Abuin, Abstentzioa. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, Abstentzioa. Amaia Ceziaga, Alde. Gaizka Eraña, Abstentzioa. Anuska Ezkurra, alde. Joseba Ezpeleta, Abstentzioa. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Abstentzioa. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morraz, Abstentzioa. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Quina, Abstentzioa. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Alde. Eugenio Uribarren, Alde. Kepa Urteaga, Abstentzioa. Aitor Zubiaga, Abstentzioa. Mario Barretxena, Alde. 12 baiezko eta 9 abstentzio. Barkatu. Onartutzat ematen da, 7. puntuan, berreskuratze, eraldaketa eta erresilientzia planaren baitan dagoen laguntza programan diru laguntza eskaera onartzea, erabakia berresteko proposamena. Tokiko Gobernu Batzarrak 2021ko irailaren 23ko bilkuran, barne antolaketa zinegotzi ordezkariaren proposamena ikusirik, akordioa hartu zuen. Bat, Arrasateko Udalak diru laguntza eskaera egitea, laguntzen deialdiaren barruan, garraio mugikortasun eta hiri agendako ministerioak abuztuaren 17ko TMA/882/2021 aginduaren bidez onartutakoa, jarduketa hauek barne hartuta. Bat, Etxaluze Mala ekobulebarra egokitzea. 2. Mugikortasun vertikala Musakola eta Santa Teresa artean. 3. Bidegorria, bizikleta bidea, Araba Etorbidea eta Foruen plaza artean. 2. Berariaz onartzea, aipatutako ministro aginduak araututako prozeduran, udalak parte hartzea eta prozedura hori onartzea. 3. Arrasateko Udalak konpromisa hartzen du hurrengo ekitaldietan diru laguntza eskaera honetan jasotako jarduketak ejekutatzeko, beharrezkoak diren aurrekontu zuzkidurak onartzeko. 4. Udalak hitz ematen du, behar diren baliabide teknikoak eta finantziarioak izango dituela, bermatzeko jardueren ondoriozko espazioak baldintza egokietan erabiltzen direla eta instalazioak martxan eta ondo mantentzen direla, zerbitzuan jarri eta gutxienez 5 urtetan.
Lau, 5. Erabaki hau osoko bilkuraren hurrengo bilkuran berrestea. Hori guztia ikusirik, udal plenoari proposatzen zaio, akordio hau berretsi desan. Interbentzioak? Ez? Orduan onartutzat ematen dugu. Bosketa nahi duzue? Bai, bosketa nahi dugu. Bosketara pasatuko gea. Eba Hauin, Abstentzioa. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, Alde. Amaia Zeciaga, Alde. Gaizka Araña, Alde. Anuska Azkurra, Alde. Joseba Azpeleta, Alde. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Alde. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morraz, Barkatu, alde. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Quina, Alde. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Alde. Eugenio Uribarren, Alde. Kepa Urteaga, Alde. Aitor Zubiaga, Bai. Mario Barretxena, Bai. 20 baiezko eta abstentzio bat. Onartutzat ematen dugu, 8. puntuan 2021ko aurrekontuaren egoeraren berri ematea, ekainaren 30koa. Berri ematea da, hor daukazue. 9. puntuan, tokiko gobernu batzarrak 2021 eta 2. hiruhilekoan onartutako kreditu aldaketen espedientei buruzko informazioa. Hau ere informazioa da eta hor daukazue. Eta 10. puntuan, 2021ko aurrekontuaren kredituak aldatzeko espedientea ontzat emateko proposamena. Udal honen aurtengo aurrekontuaren barnean, kreditu gehigarrien bidez, kredituak aldatzeko izapidetzen ari den espedientea aztertu da. Kreditu gehigarriak finantzatuko dituzten sarrerak bat datoz espedienteari aplikagarria zaion araudian aurreikusitakoarekin, eta oso-osorik finantzatzen dute gastu gehikuntza. Horiek horrela barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Onartzea aurrekontuko kredituak aldatzeko espedientea, kreditu gehigarriak modalitatekoa, guztira 853.513,86 eurokoak. 2. Aipatu espedientea jendaurrean jartzea 15 egun balioduneko epean, interesdunek aztertu eta egoki iritzitako erreklamazioak aurkezteko. 3. Jendaurreko epean ez bada aurkezten inolako erreklamaziorik, hasierako akordioa ulertzea behin betikoz onartuta. Interbentzioak? Bai, Maider? Bai, guk hemen esatia, printzipioz aurrekontuen eta kreditu aldaketen erabakiak gobernuak hartzen dituela, bai? Orduan, PNV-ek eta PSE-ek hartzen ditu, eta guk azken finean, arrisko gonbidatu batzuk besterik ez gara, ez? Ez daukagu inolako jakin arazpe, ez daukagu aukerarik bertan parte hartzeko, inolako iritzirik emateko. Orduan, bai, eskatzen dugula, elkarlanaren, hainbeste esaten duzuen, elkarlanaren izenean, guk parte hartzeko aukera ere izatia, ez? Eta orduan, soberakinak egoten mendienien, beste leku batzuetara sartzen dozue, eta leku batetik deruak entzen dozuenien, beste baten jartzen dozue, baina, ikusten gabitz, urtiak fan eta urtiak etorri, badazela, zerbitzu asko, eta gai oso garrantzitsuak direnak, herri honetan gauzatzen estabitzienak. Eta adibide bezala, ekarri gaineratu nahi genuke, adibidez, azokaren zerbitzua, ez da? Urtetik urtera kreditu aldaketaren barru horretan sartzen dena, baina inoiz, azkenian urtiak fan, urtiak etorri, hilabetiak fan, hilabetiak etorri, gauzatzen ez dana. Orduan, horreik zien gure ekarpenak, ez? Alde batetik ez garela inoiz partaide, kreditu aldaketa hauek zelan egiten dien azaldu txakuitzen, ja etortzen dien ja, eta beste alde batetik, badazela hainbat eta hainbat zerbitzu herrixan ez dienak betetzen, ez? Edo ez dienak ejekutatzen. Horregatik guk kontra bozkatuko dugu. Bai, Anuska? Bai, arratsaldeon guztioi. Alde batetik Maider postenaz, zure
gonbidapen hori ez, baita parte hartzera badakizu azkenian kreditu aldaketa hauek izaten diezela urte hasieran, aurreko urtean onartzen diezen aurrekontuen egokitzapen bat. Urrian gaz, 3 hilabete falta diez urtia bukatzeko, titzen dena ikusten da gutxi gora bera aurrekontua nola doia zen, ze gastu da zen, ze dirukin kontatzen den eta partida batzutan soberakinak eta dazienak, eta horiek nola egokitzen diren. Postena, zuk hori izatea, zeren eta EH Bilduk aurrekontuak ez ditu ontzate boskatzen, eta orain sartzen gara urteko azkenengo hilabetetan, eta datorren urteari begira, nik ere luzatzen dizuet eskua orain negoziaketetan sartuko garenez aurrekontui begira, zuen benetako konpromesu hori eta lanketarako nahi hori ere, aurrekontuak negoziatzen ditugunean baita zuen behintzat abstentzioa edo baiezkoa jasotzeko. Mila esker. Bai, Maider? Ez, eskertzen dut zuri bebai, guk lanketarako konpromiso horretan sekula ez dugu gutz egin. Beste interbentziorik? Eba? Bai, kreditu aldaketak ezin dira soilik zulo txiki batzuk estaltzera joan. Jakina da zerbitzu batzuk osatzea beharrezkoa dela, baina ezin dugu ukatu kreditu aldaketen izaera erabilera politikoa daukala. Bizitza garestitzen den bitartean, argindarra, erregaiak, eresketa, saskia eta bar, gure industrialdea geldotzen doan bitartean, gure gobernuak ez ikusiarena egiten jarraitzen du. Beraz, ezin dugu aldaketa hau osotasunan babestu. Mila esker. Besterik? Bozketara pasatuko gara. Eba Buin, Aurka. Ibon Arrupe, Alde, parkatu, alde. Itxarro Artola, Kontra. Amaia Ceziaga, Alde. Gaizka Eraña, Kontra. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Ezpeleta, Kontra. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Kontra. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morraz, Aurka. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Quina, Aurka. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Alde. Eugenio Uribarren, Alde. Kepa Urteaga, Kontra. Aitor Zubiaga, Ez. Mario Barretxena, Bai. 12 baiezko eta 9 ezezko. Onartua gelditzen da, 11. puntuan alkatearen ebazpenen berri ematea, hor dituzue ebazpenak, eta 12. puntuan konektatu energia transizioarekin, mozioa EAJak eta Euskadiko Alderdi Sozialistak Euskadiko Ezkerra udaltaldeak aurkezturikoa. Transizio energetikoari aurre egiteko lanak, naiz eta termino hori garai hartan normalizatuta ez egon, bultzatu zuen Eusko Jaurlaritza duela ia 40 urte energiaren euskal erakundea sortzera. Petrolearikoeko mendekotasuna garrantzitsua zen, eta da oraindik ere. Ordutik Euskadik energia berriztagarriak eraginkortasun eta baliabide propioen aldeko apustua bultzatzen ditu. Energia eredu berri baterako transizio prozesu horri aurre egiteko. Euskal gizarteak bere energia eskaerari erantzun behar dio, eta euskal energia ereduak gero eta jasangarriagoa den eredu baterantz migratzen jarraitzen du. Eredu horrek kalitatezko hornidura lehiakorra bermatuko du, berriztagarrien ekarpen gero eta handiagoan oinarrituta eta petrolioaren deribatuen erabilera minimizatuta. Herritarrak gero eta gehiago jabetzen dira klima aldaketak dakarren erronkaren erantzule ere badirela. Honek, gaur egun, bultzada handia ematen die Euskadin energia demokratizatzeko eta ingurumenarekiko berme osoz egiteko egokitu ditzakegun politikei. Euskadi energia eskaera handiko herrialdea da, batez ere industria izaeragatik, baina garraioa da energia gehien kontsumitzen duen sektorea.
kontsumitzen den energia guztiaren 43%. Enpresek merkatu elektrikorako sarbidea behar dute, baldintza lehiakorretan, ekonomiaren zati handi bat eta kalitatezko enplegu asko horren mende daudelako. Balantzaren beste aldean beste errealitate bat dugu. Energia gutxi ekoiztea, horrek kanpora erostera behartzen gaitu, eta beste batzuek esartzen digute presioan egitera. Autosufizientzia falta horrek elektrizitatearen presioari ere egiten dio. Gure etxeetako argi fakturari, batez ere ahulenei eta gure enpresei eta haien lehiakortasunari. Demagogia eta amorru diskurtsoak zabaltzea zaratako, gure esku dauden ekimenekin jardun behar dugu. Irakurketa sinplista eta partzeletatik haratago. Eraikitzaileak izan behar dugu eta ez ditugu baztertu behar ingurumen eta energia erronkari aurre egiteko bideak. Mota guztietako berriztagarriak eta biltegiratze soluzioak areagotzea, parke eolikoak eta fotovoltaikoak barne eta energia aurrestea funtsezkoak dira. Premia horiek aintzat hartuta, Arrasateko EAJ, PSE, PSOE udal taldeak honako hau proposatu dute. Bat, udal honetan ordezkatuta dauden alderdiek Euskadin energia berriztagarriak ezartzeko eta energia aurresteko duten konpromiso politikoa berrestea. Bi, herritarren kontzientzia zorrotz eta egiazkoa sortzen laguntzea, transizio energetikoarekin eta klima aldaketaren erronkarekin bat etorriz jardutea errazteko. Hiru, Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde eta toki erakunde guztiei eskatzea transizio energetikoan beren zeregina betetzen jarrai dezatela eta efizientzia, berriztagarriak eta energia kudeatzeko kooperatibak eta energia komunitateak bultzatzeko faktore erabakigarriak sar ditzatela. Lau, herritarrei dei egitea energia komunitateen autokontsumo formulekin bat egiteko aukera baloratu eta aztertzeko. Bost, eremu ekonomiko, sozial, politiko eta akademikoko eragile publiko eta pribatuekin lankidetzan aritzea, energia eskariak etaren presioak dakarten erronka komunari irtenbideak elkarrekin sortzeko. Interbentzioak? Bai, Anuska? Bai, guk udal gobernuak mozio hau ekarri dugu mai gainera, baita ere gai honen inguruan beste mozio badago baita EH Bilduk aurkeztua, eta guk bai erreflexio gisa urrengoko adierazpena egin nahi genuke. Planeta osoan eragina duen mundu mailako arazo baten aurrean gaude. Energiaren kostuaren formula ez da kontu erreza, eta konplexutasun horretan ari da, suertatzen da askotan demagogia politikoa. Transizio energetikoa eta klimatikoa hemen daude. Baina eztabaida bideratu behar da. Izan ere Euskadin, energia berriztagarri gutxi ekoitzi, energia gutxi ekoitzi orokorrean eta berriztagarriak are gutxiago, ekoitzi eta asko kontsumitzen dugu, energia asko kontsumitzen dugu. Eta beste batzuek ezartzen diguten presioan erosten dugu gainera. Gure etxeetako argiaren fakturan du eragina, hori guztiok konturatzen gara. Bereziki, kalte berenean, bai gure enpresetan, bai edozein negozio eta edozein taberna txiki, denda edozein lekutan. Bestalde Euskadin, ia ez dugu energia eolikorik sortzen, ustezko kontrako jarrera batek eragotzita. Gure lurpean eskuragarri dagoen gas natural bati uko egin diogu herri moduan, horrela izan delako Euskadiren erabakia. Gero handiagoa da klima aldaketaren mehatxuen aurkako borrokarekin badatorren transizio energetiko batengatik ordaintzea dagokigun presioa izanik. Lehen hausnarketa. Mota guztietako berriztagarriak areagatu behar ditugu. Parke eolikoak eta fotovoltaikoak barne. Euskadik energia berriztagarrian ekoizpen oso txikia du, gaur egun 8% ere ez gara heltzen. Eta emaitza horrek ez du zentzurik munduan puntakoa eta lehiakorra izan den sektore industrial energetikoa sortzeko gai izan den herrialde batetan gainera. Sorkuntza eolikoaren Euskadiko ekosistema teknologiko industrialak teknologia liderra du. Eta ingurupen aldetik berritzaileak diren soluzioak eskaintzen ditu gainera. Zeinak nazioarte mailan esportatzen baititugu. Baina Euskadin, motibo soziopolitikoengatik ezartzeko gai ez gara. Bigarren hausnarketa bat. Gazaren inguruan hartutako erabakiarekin kontsekuenteak izan behar dugu. Berriztagarriak behar duten osagarria baita.
harik eta energia modu jasangarriagoan biltegiratzeko irtenbide badalako. Baina Euskadik, herri moduan, esan dudan bezala, baztertu egin dugu gasaren kudeaketara jotzea. Hirugarren hausnarketa. Kutsatzen duenak ordaindu behar du printzipioari jarraikiz eta CO2-aren emisioaren kostua ikusita, zergatik ez dugu ahalegin handiagoa egiten aurrezpen energetikaren printzipioan, hori da beste lanketa handi bat. Energiarik onena kontsumitzen ez dena da. Hori da, gure mozioan azaltzen den bezala energiaren euskal erakundearen zorretako helburetako bat. Eta duela 40 urtetik hona horretan lan egiten du. Eta energia efizientziaren aldeko apostuak berotegi efektuko gazen emisioak 27% murriztean lagundu du. Ez dago zalantzarik, eta egia da, eztabaida sakona da, eta zintzoa behar du izan elektrizitatearen tarifen eta energiaren merkatuaren funtzionamenduaren inguruan. Bestaldetik ere hau gure udalera ekarri nahiko nuke, hau da guk udaletik ere lanketa honetan ari gara. Badakigu 2019 urtetik errek proiektuan parte hartzen dugu, non hor sustatzen da lanketa bat egiten da energia berriztagarrien alde, eta CO2 emisioen isuriaren jaitsieraren alde lan egiteko. Honen baitan, eguzki energia kaptatzeko sistema jartzea arautzen duen udal ordenantza ere eguneratu da. Energia berriztagarriak sustatzeko etxean fotovoltaikoak sentsibilizazio kanpaina ere jarri genuen martxan. Argiteria publikoaren ere aldaketak egiten ari gara herrian zehar. Kulturola eta jame eraikin jasangarriak izango dira, plaka fotovoltaikoak jarriko baitira. Eta azkenik ere Ekiola proiektuan horretan abiatzen ari gara, non energia fotovoltaikoak sustatzeko kooperatiba baten sorrera lehintz baiara mailan familia komunitarioen lanketa bat edo kooperatiba bat sortzeko alde egiten duen proiektua. Hau da, guztionekin esan nahi dudana da, lanean ari garela, benetan erronka handi bat dagoela, eta uste degula ez daukala lekurik momentuz behintzat liskar politikoetan sartzea. Mila esker. Beste interbentziorik? Aitor, Maider? Aitor? Bai, Aitor, hartu. Esan, Aitor, bota. Barkatu, Bueno, anuzkai entzun da, puntualizazio txikia. Aitor, eskatzen zuten? Bai. Bai? Barkatu, Aitor. Bai, ero? Ondo. Bueno, horren arire, atzo jaso gauen notizia bat, Arlaban jarinjo seguramente Aramaixo aldera, errota erraldoi batzu jartzeko proiektua daula. Eta apur bate, grosso modo, Anuskaren diskursuarekin bat etorritxe, gero, praktikan ikuspegi nahiko ezberdina dauko, bai. Eta kasuen, beti oina itxatu demoruen, larrialdi klimatikoa agertzen da, baina gu gizakiokon beste espezie moruen beste erronka handi badauko. Larrialdi klimatikoa da bat, baina bestia da bianistasunaren galera. Seguramente ondion sufritzen gabitzen pandemia hau horren erakusgarri bada, bai. Eta gurotena esan da berriztagarriak eta bar, bai, baina edozein presiotan ez. Eta gu Arlabanen ikusiko duen desastre hori izango da negargarrixa. Porque gure dugu eremu natural baten normalien ondo konserbauta dagoenien ez dakiz eitxidan, baina hola izeten da. Eta danondako beste mesede batzuk ekarriko dauen ingurun bat destroza bengo. 200 metroko zeharraldoi batzukin eta bar. Uste du autokonsumua eta beste eredu askoz be goxu hauak eta esain agresiboak badazela eta horren lanketan, por supuesto, preseo ongo inake. Uste du hori biedala, ez? Dauen munduan gertatzen arian guzti horrekin frenua bota bieu eta beste modu baten pentsago. Ezin jo industrializau mendixe.
industrializatu du beste eremu guztiak, eta zuk ondo aitzatu dituzu herri mailan etxen dien hainbat kontu, oso ondo dauzenak. Baina askotan azten jaku Arrasate bat, ero Debagoiena, Euskal Herria, hiri eremu horretatik aparte natur eremu bat be badaukola. Parte garena, astuitzen jaku, emuten da hor kanpuen garela, eta gu garela hori, ez dakizela esan, inalduguna gestiona eta bar. Eta gure kontrabiltzen da, espadu ganora zeitzen gauzak. Ordu da, nik uste beste modu baten eitzeko, eta, por supuesto, lantzeko presgaz, baina uste du, beste tamaino bateko, beste agresibidea bateko, beste modu bateko kontuak enbidilea jasangarritasuna eta abar aipatzen darien. Ingurumenarekiko errespetua eta abar hitz politxa die, beti politxa die, baina gero praktikan emun bueltatxo bat leze txikitik eta ikusiko zuen praktikan zelan hori estan egin. Eskerrik asko. Beste interbentziorik? Eba? Bai, gure ustez, mozio hau EAJ eta PSOEk aurkeztu dute bere burua zuritzeko. Benetako borondatea egongo balitz, Iberdrolarekin moztu eta gure kaleko argiteria komunitate energetiko batekin piztu daiteke. Udaletxeak kompetentzia badaukalako horretarako. Beraz gu aurka bozkatuko dugu. Maider? Bai, nik eskerrak emutotzat aitorrei esandako hitzengatik, ze oso interbentzio ona pentsaujat, oso argisa eta gutxi gora bera gure filosofia asaltzen dauena, baina, nik nire interbentzioa ingot beste modu baten. Mozio hau aurkezten da, apur bat, elektrizitatearen fakturen igoeraren kontrako mozio baten aurkakoa izango balitz bezala, eta ez duko batak bestiakin zerikusirik. Geube, ados gatoz, PSOek eta PSek eta EAJak hemen esaten dauen gauza askokin. Baina aitorrek ondo esaten dauen bezala, gero hau eruen egin bide da praktikara. Eta azken finean, azken urtietan ikusten ari garena da, ez dala egoki erueten, eta zuek esaten duzuen demagogia hori gero adibidez gude udalean gertatzen ari da, ez? Ebak esan dauen bezala. Joan eginda, ez? Bai. Deskonektatu egin da abizan behar dutza da ber. Nien hasi zen, Parkatu jauzi. Bai, parkatu jauzi inaz. Bai, entzute jatez. Bai, aurrera. Horretan, orduan, esaten ari nintzen asan. Adibidez, guztara male batzordean ustegunean, Iberdrolakin gazen, ez gauzen, eta, efectivamente, Iberdrolakin gauz udaletxe honetan. Iraileko fakturia izan die 40.000 euro. Uztaileko fakturia izan die 41.000 euro. Urtien gaztetan dugu 200.000 euro Iberdrolarekin. Eta ebak ondo esan dauen bezala, badauz momentu honetan irtenbideak hau saiesteko eta beste motatako kontsumo bat egiteko guk etzien bertan. Plaka fotovoltaikoekin, eta ni ez naso oso aditua eta konfundirute manaz aitor mesedez esan, momentu baten jarri izan diez, baina ez elektrizitatea lortzeko, baizik eta ura berotzeko. Eta ez dakit azkenean jamen badauzen edo ez, plaka fotovoltaiko hauek edo ez. Gauzia da, zuen mozioan esaten dau, demagogia eta amorru diskurtzoak zabaltzea zaratago. Ez dakit zer esan nahi dozuen horrekin. Ze horrek esan baldin badau, ero esan nahi baldin badau. Urrengo mozioak esaten dauen elektrizitatearen, fakturaren, igoeraren kontra joatia amorru diskurtzoak direla, begira, ez. Hemen familiak oso txarto pasatzen ari dira, eta ondo esaten duzuen bezala, alternatibak begiratu behar die. Baina alternatiba horreik, aitorrek ondo esaten duen bezala, ezin dauie ekarri txikizioa.
Eta guk, gure baiaran eta inguruetan, azken urtietan, transizio ekologiko horren izenean, txikizioa ikusten ari gara. Txikizioa errepidietan, txikizioa funtzionatzen ez duen tren baten, eta oin, Arlabanetik Aramaixora etorriko dan energia eoliko horreikin zeinetatzien Iberdrola dauen. Eta ez dotzuet, ezin az gelditu isilik, Iberdrolaren atzian, zenbat eta zenbat alderdietako jendia egondan, alderdietatik urten eta bertara joan dienak, batez be aholku kontzeju horreitara lanera joan dienak. Orduan, benetan sinisten baldin badago honetan, benetan sinisten baldin badago, eta eraikitzaileak izatea nahi baldin badozue, ipintzen dotzuet, erronka bat, oso erreza, utzi deigun Iberdrola eta Ekiolarekin bat egongo ganez gube bai, sartu deigun gure faktura beste kooperatiba baten. Utzi deigun Iberdrola alde batera, izan gaitzezen eraikitzaileak, eta Ekiolak sortu behar dauen energia eta bertara joateko aukeria egon arte, sartu gaitzezen beste kooperatiba batzutan. Pasautu gaitzezen ekintzetara. Maider, egia da, barkatu. Bai, Anduska. Egia da bozeramaile batzordean ere gai honen inguruan zuka aipamen batzuk egin zen itxula, eta nik orduan esan izuna ere hemen publikoki izaten dut. Prest gaude lanketarako, guazen ikusten zer nolako lanketa egin dezakegun, Iberdrolarekin daukagun kontratu horretan, eta nola egin dezakegun baita ere transizio bat beste eredu batzuetara. Guazen gaia aztertzen, guazen gaiak lantzen, guazen Ekiola baita bera martxan jartzen, eta ikusten aber ze posibilidade ematen dauen, zaziera batetan familia komunitarioak lortzeko proiektu bada, baina hori ere egia da zabaldu leikela ziurrenik agian udaletxetara, guazen lanketa egiten, guazen aztertzen, eta gu ere prest gaude lanketa hori egiteko, eta bat egiten dezutenakin. Energia berriztagarriak beharrezkoak dira, beharrezkoak izango ditugu. 2030 begira, dauzkagu gainera daudi, Europear bat betetzeko 2030 heldu bargara baita, non energia berriztagarrien, ia 80% heldu bargaran, hor lanketa bat egin behar da. Behar dituguen energia berriztagarria fotovoltaikoak, behar ditugu eolikoak, banato zuekin, beti ere ingurunea errespetatuaz. Bueno, hasieran esan nahi dudana, ez da gaier sakoneko gai bada, lanketa bat behar du, eta bueno, guk udaletxe mailan egin dezakegunaren baitan, Maider, hitz egiten, jarrituko dugu guazen lanketa egitera. Bai, aberrola dan, eta ia posible dan ez erabiltzia bebai transizio ekologiko hau batean batzuk negozioa egiteko. Beste interbentziorik? Bosketara pasatuko gara. Eba Buin, Aurka. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, Aurka. Amaia Ceciaga, Alde. Gaizka Eraña, Kontra. Anuska Ezkurra, Alde, Joseba Ezpeleta, Kontra. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Kontra. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morraz, Aurka. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Quina, Aurka. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Alde. Eugenio Uribarren, Alde. Kepa Urteaga, Kontra. Aitor Zubiaga, Ez. Mario Barretxena, Alde. Amabi Baiesko eta Bederatzi Esesko. Onartua gelditzen da, 13. puntuan deskonektatu elektriketatik haien iruzurraren aurrean burujabetza energetikoa mozioa EH Bildu udaltaldeak aurkeztutakoa.
Argindarraren presioa maximo historikoetan, fakturak igotzen, enpresa elektrikoak aberazten, herritarrak pobretzen eta Espainiako gobernua hori baimentzen. Hori da, hain zuzene, herritarren aurka egiten ari den iruzur handiaren laburpena. Iruzur horrek ondorio larriak izan ditu familietan, enpresa txiki eta hartainetan edo denda txikietan. Gobernuek, politikariek, elektrikoek eta guztiek partekatzen dituzten interes ekonomikoek sortutako eta baimendutako iruzurra. Haiek izan ziren, Espainiako estatua gobernatu duten alderdiak, baizo eta baita PP ere, enpresa publikoak privatizatu, saldu eta desegin zituztenak, sistema desarautuz eta merkatuaren esku utziz. Administrazio kontseiluek kontrolatzen eta manipulatzen duten merkatua ari gara. 2. Alderdiotako presidente eta ministro oiez osaturikoa. Helburu bakarrarekin, energia bezalako funtsezko ondasun baten kontura aberaztea. Horrela eraiki zuten haien neurrira eginiko merkatu elektrikoa, energia merkeena garestienaren presioan ordaintzera iristeraino. Argindarrarekin espekulatu eta manipulatzen duten merkatua, ura edo haizea bezalako ondasun publikoen bitartez. Oligopolioko enpresa handiek, Endesa, Iberdrola edo Naturgik, milioi askok irabaziak metatzen dituzte urtero, kontsumitzaileei dirua lapurtzen eta ekoizleei lurraldeak ebazten dizkieten bitartean ondorio sozial eta klimatiko oso larriak eraginez. Zerutik eroritako etekinak dituen sare oso bat osatu dute urteotan, argidan konpainietako akziodunen poltsikoetan amaitzen dena, negozio biribila. Egoera horren aurrean, eskandalu horri aurre egiteko neurri koiunturalak eta adabakiak besterik ez ditu hartu Espainiako gobernuak, iritzi publikoaren eta indar politiko subiranisten eta aurrerakoien presioak derrigortu duen arte. Eta enpresa handien onurei eragingo dien neurri bakarra hartu duenean, enpresa xantaia egin diote eta mehatxura jo dute. Ez bakarrik Espainiako gobernuari, baita argindarraren faktura merkatuko saiela espero duten milaka herritarrei ere. Eliteen eta gehiengo sozial eta herrikoien arteko pultsu baten aurrean gaude finean. Bada, guk, katalanek, Euskal Herritarrek eta Galiziarrak fronte komun bat osatuko dugu gaur oligopolio energetikoaren mehatxuaren aurka. Espainiako gobernuak iruzur elektrikoari egiturazko neurriekin aurre egiteko erakutsi duen borondate eta ekintza falta salatzeaz gain. Izan ere, gure herrialdeek, herrialde katalanek, Galiziak eta Euskal Herriak ez dute iruzur elektrikoari eta horren erantzulei aurre egiteko beharrezkoa dugun subiranotasuna. Gure parlamentuak eta gobernuak Espainiako estatuari lotuta daude, eta horrek guzti hori gertatzea ahalbidetzen du. Gaur-gaurkoz, merkatuan esku hartu ahal izateko, oligopolio elektrikoari aurre egiteko eta gobernuak ausardia faltagatik hartu nahi ez dituen neurriak martxan jartzeko tresna propioak ukatzen zaizkigu. Espainiako estatuarekiko dugun menpekotasun energetiko eta politikoa oztopo argi bat da gure herritarrak enpresek egiten dituzten gehiegikerietatik babesteko. Presioi muga jartzea, arlo publikotik esku hartzea eta kontrolatzea eragozten digu horrek. Tarifa propioak, arau propioak, merkatu propioak eta beraz, irtenbide propioak sortzea eragozten digu. Azken finean, publikoa zena berreskuratzea galarazten digu. Gure herriek subiranotasun energetikoa ez izateak oso garesti ateratzen zaigu Galiziarroi, Katalanoi eta Euskal Herritarroi. Bada garaia gure nazioen eraikuntzan ere burujabetza energetikorantz aurrera egin dezagun. Ezarritako oligopolioa apurtuko duten sistema propioak izan ditzagun. Sistema bidezkoak publikotik eraikitzeko eta argindarra errespetatzeko. Oinarrizko ondasun eta eskubide gisa. Horrexegatik, oligopolioaren xantaia onartezinari elkarrekin erantzungo diogu. Euskal Herriko, Galiziako eta Kataluniako herritarrei xantai horri era bateratuan erantzuteko deia luzatzen diegu. Argindarraren itzalaldi masiboa eta kasola jotzea egin dezaten datorren urriaren 8an, ostiralez, 10:00 10:30. Aldi berean, sindikatuak, udalerriak, gizarte eragileak eta mota guztietako elkarteak gonbidatzen ditugu, egitasmo honekin bat egitera. Gure nazioetatik mezu argia bidaltzeko argindarraren presioaren gorakada etengabearen aurka. Halaber, Arrasateko udalak gizarte ongizatea eta energiaren baitan kokatzen diren prestazio zerbitzu eta laguntzak planifikatu, antolatu, optimizatu eta egituratzeko oinarriak hartu behar ditu.
Eta honela, Eusko Jaurlaritza interpelatzen dugu, lankidetza publiko komunitarioa deszentralizatuta eta kontrol publikoa bermatuko dituen neurri zehatzak har ditzala presasko izaerarekin. Itzali ditzagun argiak eta egin dezagun zarata, gure haserrea eta gure amorrua entzun dezaten, deskonektatu elektrikoetatik. Interbentzioak? Bai, Maider? Bai, bueno, gure mozioan atzetik aurrera hasiko naz. Bueno, nik uste dut hemen gauzen inork ezin dauela ukatu gure mozioan esaten dana egia dela, ze azkenean frogatutako egitateak dira. Hau da, enpresa publikoak izan zirenak privatizatu egin zirenean, azkenean merkatu elektrikoa enpresa batzuen artean banatu zen, eta beraien artean jokatzen ari dira zeintzuk diran erosi behar dituzten prezioak, nun erosi behar duten beraien lehen gaia, eta zelabait apurtu behar duten edo ez. Gogorarazi nahi dizuet, Iberdrolak orain dela gutxi, ez dakin nuntzan exactamente, baina laku bat urbarik itxi dau. Osea, herri batzuk urbarik itxi dau, hartu hauelako urpilo bat leku batetik. Eta, osea, imaginazan danteskua. Hori egitateak die eta frogatutakoak die. Zer gertatzen da? Beraiek momentu baten dirurik ez galtzeko, hasi jakula guri igo eta igo fakturak. Eta azkenean guk bi aukera dauzkagu. Edo isilik geratu, eta beraien administrazio kontseiluetan parte hartu, ero protestatu. Derrigorrezkoa da, Arrasateko udalak, behingoz jartzia martxan, ze badakigu erabiltzaile batzuk larri pasatzen ari diela, familientzako diru laguntzak pobreza energetikoaren baitan. Hau da, ezinezkoa dana da, bikoiztu edo hirukoiztia argindarra eta jentia egotia argiari begira, ezin argia piztu etxean ezin dauelako fakturia ordaindu. Hori udal batek ezin dago onartu. Egongo saria ados edo ez mozioarekin, baina herritar bezala hori guk ezin gau onartu. Jentiak pobrezia hori eukitzia ezin gau onartu. Eta horren oinarria mozio honetan dau. Hori holan da. Egia da, manipulatzen dauela merkatua. Egia da, erakunde askok beste aldera begiratzen dauela. Baina eski egia da baita ere, beraien kontrako neurriak hartzen dienean, estatu bat den aurrean txantaia egiteko kapasak diela. Hau da, esateko, transizio ekologikora ez naz sartuko, zuk nire irabazien kontra egiten baldin badozu. Eta hori ikusi dugu fanzan hastian. Eta honen kontra zeo zerrein behar dugu. Zorionez, gure emozioari eragile asko eta jende asko atxikitzen ari da. Ze danok pairatzen dugu. Ez da inporta ze filosofia daukotzun. Zure argindarraren fakturia gora doia. Eta gora doia gelditu ezinka. Eta ez dutuet esaten, merkataritzan lan egiten dauienak, pimeak daukienak, zerbitzuak ematen dugunak, edo ostalarisan lan itzen dauienak. Eta horren kontra ez asaltzia, momentu baten arduragabekerisa bat da. Horregaitik eskatzen dizuegu, gurekin bat egitea, eta elektrikei konkretuki hemen operatzen duten enpresei, esatia ez daukela inolako eskubiderik gure ekonomia proberretzeko, euren poltsikoak betetzeko. Hori zan. Beste interbentziorik? Ez baldin badau, bosketara pasatuko, Eba Buin, Abstentzioa. Ibon Arrupe, Aurka. Itxaro Artola, Alde. Amaia Ceciaga, Ez. Gaizka Araña, Alde. Anuska Ezkurra, Aurka. Joseba Azpeleta, Alde. Victoriano Fuentes, Aurka. Ander Garay, Ez. Nerea Hernández, Alde. Juan Ramón Mendieta, Aurka. Maider Morraz, Alde. Maitane Muñoz, Aurka. Aritz Murua, Aurka. Fernando Quina, Alde. Joana Sánchez, Aurka. Edurne Unamuno, Ez. Eugeni Uribarren, Ez. Kepa Urteaga, Alde. Aitor Zubiaga,
Berriro galdu da. Arazoren bat eduki dago, baina badabitz konpontzen, Alde batetik eskerrak azkenengoa dana. Hemen hau, Entzetan dut pasauko nitzala, ez? Ez, Aitor Zubiaga, Bai, Mario Barretxena, Ez. Amabi ezesko, 8 baiesko eta abstentzio bat. Ez da onartzen, 14. puntuan, irailaren 18an Vox alderdi politikoak Arrasateko Arizmendiarrita plazan eginiko agerraldiaren inguruko mozioa, Elkarrekin Arrasate Podemos, Ezker Anitza Iu, Eko Berdeak, udaltaldeak aurkezturikoa. 2021 irailak 18 Vox alderdi politikoak agerraldia egin zuen Arrasateko Arizmendiarreta plazan. Ez da kasualitatea Santiago Abascalen alderdiak plaza aukeratu izana. Plaza honetan, 1926ko gerran dagoeneko erail fusilatu eta desagertutako bizilagunen ohoriez monolito bat baitago. Udal plenoari ondoroengoa eskatzen diogu. 1. Arrasateko udaletxean ordezkatuta gauden alderdi politikoak, Voxek gorroto diskurtsoa publikoki salatzen dugu. 2. Arrasateko udalak, Voxeko bozeramaile Santiago Abascalek Arrasateko bizilagunen eta Arrasateko herriaren aurka egindako gorroto diskurtsoa gaitzesten dugu. Interbentzioak, eba? Bai. Dagoeneko 17 egun pasatu dira Voxeko bozeramaileak Arrasatera etorri zirela gure herrira konfrontazio bila. Lehenengo eta behin Arrasateko herritarrak eta kolektiboak izan zuten jarrera balorean jarri nahi dugu. Egun horretan konfrontazioa ekiditu eta hurrengo egunean kontzentrazio bat deitu baitzen. Mozio hau ekarri dugu osoko bilkurara ezin dugulako beste alde batera begiratu. Irailaren 18ko gertakariak salatzea alderdi bezala gure betebehar demokratikoa dela sentitzen bai dugu. Eta bukatzeko, karga polizialen ondorioz zaurituta izandako gizonari gure elkartasun guztia adierazi nahi diogu. Mila esker. Maider? Bai, guk bat egingo dugu mozio honekin, ebak esan dauen bezala azkenengo urtietan herri honek pairatu dauen momentu hurik tentzio handikuena izan da, dudabarik, ez egunean bertan, baizik eta aurretik ikusten zanean bazetosiela, baimena eman jakienien sartzeko herriaren bihotzera, baimena eman jakienien jartzeko bai sozialista, bai jeltzale eta bai ezkerra abertzaleko biktimak eta erailak izan dien pertsonen aurrean baimena eman jakien hanbiltzeko, basauzen beste leku batzu, eta izugarrizko tentzinoa sortu zen herri honetan. Ni ziur nau eta pleno honetan botatzen dut, herriaren gehiengo haundi, baina haundi batek, eta esango nuke gehiengo absoluto batek, ez zuela jente hori herriaren bihotzean ikusi nahi. Etorri zien iraintzera, etorri zien provokatzera, eta etorri zien ertzainaren babes guztiarekin, eta behin autobusetara sartu zienien ertzainak kargatu egin zuen. Gertatzen dena da, gaur egun kamara asko dauz, mobil asko dauz, eta horre gauza gaur egun esaleike jakin frogak dauzela. Guk ez dugu beste aldera begiratuko. Ez dugu beste aldera begiratuko jente honekin. Jende hau homofoboa da. Gaur indarkeria matxistaren aurkako plana onartu dugu. Jende hau matxista da. Jende honek indarkeria matxista babesten dau. Jende hau abortuaren kontra dau. Baina eski jende hau dau euskal kulturaren eta euskal izaeraren kontra. Gure hizkuntzaren kontra dauen jendia da. Gure izaera kulturalaren kontra dauen jendia da.
eta guk ezin gau beste aldera begiratu. Eske horren gainetik, sarek legalki antolatuta zaukon ibilaldia, nun eta errasateko eragile gehienak atxikituta zauzen, aldatu behar izan zauen bere egitarau guztia pakearen izenean, eta adibidez bat esango dut, sare elkartu zanean 12etan, eta sare elkartu zanean 7etan, etzeuen ertzain bat berabe, ez babesten, ez kontrolatzen. Zergaitik, oso argi zaukaielako, era baketsuan elkartuko ginela, ez omenaldirik egiteko, eta ez ongi etorririk egiteko. Baizik eta presoen eskubideak aldarrikatzeko. Beste aldera begiratzea, jende hau zure herriaren bihotzera sartzen danean, ez da onargarrisa. Eta jende hau honen jarrera normalizatzea, ez da onargarrisa. Eta guk gaitzesten dugu, bat egiten dugu, mozio honekin, eta espero dugu berriz ere ez egotea, olako tentzinua, alako jarrera mingarrixak, alako negarguriak eta alako impotentzia ikusten duzulako zure herrisa oso egoera tentsio eta larri baten. Eta ezin gau beste aldera begiratu, herri honetan arduradun politikoa garenok. Eta horregaitik alde bozkatuko dugu. Anuska. Bai, arratsaldeon. Bueno, ni lehenik eta behin nire desadostasun osoa azaldu nahi dut mozio hau hona ekartzeagatik. Zergaitik. Ez naiz edukietan sartuko. Zeren eta behin eta berriz danok dakigu hemen bueltan bizikidetza batzorde bat dugula, eta gainera zuen errelatoa bai, Eba Buin, zure errelatoa entzun da gaurkoa, zure argumentarioa eta Maider Morrasen argumentarioa zure errelatoa entzunez, gero eta gaiago uste dut benetan gai hau bizikidetzako lanketako gaia dala. Nik neuk eramanun azkenengo 3 bizikidetzatan egon da. Orain dela 2 bizikidetza bileran, iraileko bileran nik eramanun gai hau. Bertan etzan adostasunik egon gaia tratatzeko. Aurreko asteko bizikidetza batzordean ere gaia eraman baita gai hau maigainean geratu zen. Errespetatuko diguzue, baina badakizute bizikidetzako mailan tratatzen ditugun gaiak, gure konfidentzialtasunaren baitan, ez dut esan behar zer hitz egin zen gai hauen inguruan. Nik hitz egingo nire izenean eta EAJaren izenean. Gai hau guk ulertzen dugu, bizikidetzako gaia dela. Guk horrela ulertzen dugu. EAJak horrela ulertzen du. Beraz, gaia, nire desadostasun osoa gaia honak hartzagatik, mozio gixak hartzagatik, eta atzo baita ere izan genuen ezoiko bilera bat, horrela eskatuta oposizioak, bilera hori egin zan, bertan esan beharreko guztia esan nuen, baina mozioa momentu honetan dagoenez, plenoan dagoenez, bai adirezen nahi dut, nire alderdiak bere bozka egingo duela, eta nik bizikidetzako batzorde buru bezala nire desadostasun adierazteko, ez dut bozkarik emango. Ez dudalako uste gai hau mozio bezala hemen egon beharra duenik. Beraz, nik ez dut bozkarik emango. Mila esker. Vitoriano. Arratsaldeon. Nosotros estamos en contra de la iniciativa del Elkarrekin Podemos de Arrasate, no por lo que dice la moción en sí, porque podríamos apoyarla sin problemas, sino por las formas. Porque se han saltado las reglas de la Comisión de Bizikidecha que nos hemos dado en este ayuntamiento para resolver estos problemas que afectan a la ciudadanía. Esta moción debería haberse trabajado en Bizikidecha y buscado el consenso y el acuerdo de los partidos, que para eso es. Por eso no vamos a apoyar esta moción. Kepa? Bai, bueno,
ez dut luzatu nahi, baina kronologia bat eginez eta egiari zor, boxeko ekitaldia egin baino aste bete lehenago, bai Maider Morraz eta bai neu, alkatearekin eta Ander Garaiekin batu inginen, eskatuz, mesedez, bizikidetza maila urgentziaz deitzeko, eta boxen bisita komila tartean utzi nahi dut, bisitaren aurrean, udal mailan, udaletxe mailan, erantzun bat emateko. Hori, ez baldin banago oso oker, hori zapatu batetan izan zen boxen bisitatxua, eta gu astelenetik alkatearen atzetik ibili ginen, eta astearte goixian edo asteazken goixian hartu ingintuen Maiderre eta neu. Erantzun bateratu bat emateko, esan zitzaigun bizikidetza mailan tratatzen ziela gaiak, eta eskatu ginen urgentziasko bizikidetza mai bat. Ze gertatu zen aste horretan zehar, udal gobernuak hartu zituen erabaki guztiak izan zian Lakuatik etorritakoak eta erabaki polizialak alde batetik. Nolakoak izango ziren udaltzaingoaren dispositiboak eta nolakoak izango ziren brigada mobilaren dispositiboak. Baina, zer eta nolako jarrera hartu behar genuen guk udal moduan, eta bat zinegotzi gare, udal moduan eskatu genizuen eta uste genuen danak adostu genezakela postura bateratu bat faxisten sarrerara, herrira sartzearen, faxisten sartze horren harira. Zuek, gobernu moduan, bai PSOE eta bai EAJ, etzen uten ezerrez publikoki esan, naiz eta guk eskatu. Ezer ere ez. Eta argudiatuz, zuek baimenak etzen dituztela ematen, hau dana esaten dut publikoa egin daitekelako, ez talako bizikitetzan mailan landu, hau gure arteko bileratan landu inda. Hori argudiatuz, zuek baimenik etzen dutela ematen, etzinaten kapazak izan, esateko ere ez, zuen euneko, usteote horre monolito hietan dauden, euneko 80 biktimak EAJ-aren partaidea ziala, beste eina handi batetan PSOE-ko jendea zegoela, eta beste hein batetan gure jendea zegoen. Ez batak eta ez besteak, etzen duten ezerrez esan irain horren aurrean. Ze iraina da faxistak, gure familiartekoak hil zituzten faxistak, herriaren bihotzera etortzea. Eta udal mailan, udal agintari mailan, alde batera jarri edo zeharka jarri, como si a mí no me tocara el asunto. Ze hori da hartu zinuten postura. Zuen postura politikoa, zenolako dispositiboak montatu ziren edo montatu inbertzien, guri ez dagoekigu, zuk Maria esan zenidan neri, gu baimenak ez ditugula ematen, ados, baina postura politiko bat eukiko dugu. Edo dana da balekua herri honetan. Benetan, zuek pentsatzen duzue herri honetan egon ziren tentsio momentuak baimendu daitezkela? Herri honetan egon zan tentsio maila jasanin behar genuela uste dozue? Hor egon ginen pertsona danak, porque udal gobernu honetan zauzenak ez dakit nun zeundeten, baina beste udal batzordeko pertsona danak leku batetan edo bestetan geunden, herrian kalean, gure herrikideak babesten. Nun zeundeten zuek? Ez zintuztedan ikusi, inor ere ez. Eta nahi horrek kriston mina ematen dozta bihotzan. Eta herriko parte nagusienari min berdina ematen dotza.
etzintuztegun ikusi. Etzintuztegun ikusi. Eta horrelako kasuetan nik uste dut, ezin zaretela izkutatu. Izkutatu, alde batera jarri, edo nik ez da ez nituen nahi ikusi, fasistak herri honetan, baina aurpegia eman genuen danok. Aurpegia eman genuen, eman behar genuelako. Eta bizikidetza mailan jorratu beharreko gai bat dala argudiatuz ezer ez esatia, uste dut, iraingarrixa dela. Eskerrik asko. Maider? Ez pasa hitzan mesedez espeletari. Bai, Joseba? Bai, arratsaldeon. Bizikidetza batzordearen inguruan, ez tingo ipamenik, ze errespetu handia zordotzat batzorde horri, eta ez nahi gure eztabaida honetan eta pleno hontan kakastea batzorde hori. Uste dut bizikidetza batzordearen helburuak eta hori egiten dugun lanak, hau, fasisten erruagaitxik ez dugula hankasgora bota bihar. Hori bakarri falta jakun. Hauen gaitxik, egiten ari garen alegin guzti hori, alperrik izatia. Ez dut aipatuko bizikidetza batzordea, baina bai aipatuko gauza bat. Juan Sandomekan, irailaren 26an, betezien 85 urte fasistak Mondragon sartu ziela. 85 urte geroago, etorri die fasista hoien oinordeko familiarrak, oinordeko ideologikoak, Mondragora, eta hori ikusten da hemen pleno hontan, gaur egungo PNV eta gaur egungo PSOE ez diela kapaz, oso mozio simple, oso mozio, esan digun, neutro bat adosteko ere ez. Oinala 85 urte, zuen alderdiak, PNV eta PSOE, fasista horien kontra gerrara joan ziren. Eta 85 urte geroago, alderdi berak ezarete kapaz gurekin mozio simple bat adosteko. Atzo inginoan alegin bat, mozio hau bera, Vitoriano, mozio hau bera adosteko. Elkarrekin Podemos presa hauen punto bat kentzeko, eta lau alderdien artean egon zen aukera mozioa adosteko. Zuen alderdiak bai PSOE, bai PNVek uko inzotzan mozio hori adosteko. Esango beste gauza bat, Juan Sandomekako ekitaldian, partaide batek hitza hartu zaben, eta esan zaben. PNVkoak ziren, baina benetako PNVkoak, lehengo PNVkoak, ez oinguak. Eta gaur egiten duzuen erretratu honekin, desde luego zelako arrazoia zaukon gizon horrek. Eskerrik asko. Maider? Bai, bueno, herrisak jakin deixen. Bizikidetza batzordera eramaten dien gaiak, adostasunik ez baldin badau, ezin dira publiko egin. Orduan, arau hori hartuta, zuek gai hau bizikidetza batzordera eraman nahi izan duzue. Eta holan, eskutatu eta plenoan zelabait ekiditu gai hau lantzera. Ni bakarrik esan biot bi gauza. Vox ez da bizikidetza. Vox ez da bizikidetza. Vox da bizikidetzaren kontrakoa. Eta ezin da sartu bizikidetza batzordean. Eta horretan ados egon bigara danok. Ados egon bigara. Ez da balio esatia edukietan ondo hauz, baina no me gustan las formas. Ez, jende hori ez da bizikidetza. Etorri zien gure bizikidetza apurtzera. Urtietan egin dugun lana apurtzera. Etorri zien. Urtietan lortu gauen pakia apurtzera etorri zan jente hori. Minitxera etorri zan jente hori. Vox bizikidetza batzordera eruetia da fascismoa zuritzia. Da fascismoa zuritzia. Ez eraman gai hau batzordeetara. In bat mozioarekin. Zatik esaten dauena oso simplia da. Eta herritarrak iraindu zituzten, Danak. Eskerrik asko. Bai, Eba? Bai,
akusazio oso larriak egin ditu PSOEko bozeramaileak. Bizikidetza batzordeko joko arauak berdinak dira alderdi guztientzat, eta EAJ eta PSOEk 2008ko ekainaren 3an mozio bat ekarri zuen plenora askatasun osoz. Eta bukatzeko gauza bat, Vox ez dauka gure herriko bizikidetzako agendan lekurik. Mila esker. Beste interbentziorik? Buskatzera pasatuko gara, Ana. Eba Buin, Alde. Ibon Arrupe, Ni abstenio ibili nintzen, baina entzun ditudanak entzuna aurka bozkatuko. Aurka. Itxaro Artola, Alde. Amaia Ceziaga, Abstentzioa. Gaizka Eraña, Alde. Anuska Ezkurra, Ez dut parte hartuko bozketan. Joseba Ezpeleta, Alde. Victoriano Fuentes, Abstentzioa. markatu? Ez dut ondo entzun. Abstención. Ander Garay, Abstentzioa. Nerea Hernández, Alde. Juan Ramón Mendieta, Abstentzioa. Maider Morras, Alde. Maitane Muñoz, Abstentzioa. Aritz Murua, Abstentzioa. Fernando Quina, Alde. Joana Sánchez, Abstentzioa. Edurne Unamuno, Abstentzioa. Eugenio Uribarren, Abstentzioa. Kepa Urteaga, Alde. Aitor Zubiaga, Bai, Mario Barretxena, Abstentzioa. Hamar abstentzio, ezesko bat eta 9 baiesko. Onartua gelditzen da, 15. puntuan, galde erantzunak. Galde erantzunak? Bai, Eba? Bai, gobernuari galdetu nahi diogu zein izango den emakume txokoaren kokapena. Bilegaldi pasatu dira, EAJ PSOE gobernuak hitza eman zuela leku aldaketa martxan jarriko zuela, baina 6 urte pasa dira, eta ematen dagoena da, oraindik ez daukazuela galdera hau erantzuteko gaitasunik. Beraz, non kokatuko da emakume txokoa? Bai, Joana? Bai, bueno, horri buruz bakarrik esatia lanketan dagoen gai badala eta aurrengo batzordian ikusiko ber, bale? Eskerrik asko. Beste galderarik? Bai, Eba? Bai, batzorde desberdinetan proposatu dugu ondoren osoko bilkurara hartzen dugun hurrengo eskaera. OTA sistemaren implantazioari moratoria eskatzen diogu. Gure herrian gai honek ekarri duen ezinegonagatik moratoria eta parte hartze prozesu edo herri galdeketa bat abiatzeko eskatzen diogu gobernuari. Eskerrik asko. Eba, uste dut, barkatu? Bai, Anuska? Uste dut, hirigintzako batzordean gaiatara zenuela, eta dana badakizu, TAO sistema martxan jartzearena eginda prozesu partartzaileekin, herriaren ikuspegitik, herriarekin eta herriarentzako. Ez dugu bat egiten zuk egiten dezun eskariarekin. Besterik ez, mi esker. Beste galderantzunik? Ez. Beste norbaitxek? Galderantzunak? Ez? Bueno, eskerrik asko denoi. Amaiera ematen diogu osoko bilkurari eta datorrenean ja elkar ikusiko udanok plenoa aretoan. Mila esker eta aurrengora arte. Agur. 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 Agur, agur.